Bai, kaixo arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte. Mi esker gure gonbidapenari erantzun izanagatik. Gaurkoan hezkuntzaz eta euskaraz hitz egingo dugu. Pil-pilean dagoen gaia, ez? Zer esanik ez, atzoko, ez? Eusko Jaurlaritzak egin zuen, hezkuntza sailak egin zuen agerraldiarekin, baina gaur egun gaia pil-pilean egonda ere diogula, pil-pilean dagoela diogunean, hobe izango litzateke esatea azken lau hamarkadetan pil-pilean egonda den gai bat dela, ez? Hezkuntza, euskara, irakaste ereduak, Euskal Autonomia Erkidegoan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan irakaste ereduak indarrean jarri zirela 35 urte betetzera doaz aurten, eta hori dela eta pixat giro hortan eta Euskal Herrian euskarazen pentsatu genuen zerbait egin behar genuela gaiarekin, ez? Euskal Herrian euskarazek lehen arratz nagusinetako bat, lanildo nagusinetako bat hau izan du, ez? Hezkuntza, belaunaldi berrien euskalduntzea, nola euskaldundu, horre begira, gaur egun hezkuntza sistemak ikusita ez dituela ikasle guztiak euskalduntzen, horren inguruko salaketa, 11 salaketa eta 11 dinamika garatu ditugu hamarkada hauetan. Eta une honetan, duela hilabete batzuk, ikasturte honetako plangintza osatzerakoan, ikusi genuen bazela momentua azterketa sakon bat egitekoa, ez? Ez da nolabait aintzindaria gai hortan, gai honekin 11 azterketa egin dira, ez? Irakaste ereduak eta aztertu dituztenak, ikasleen euskalduntza aztertu dituztenak, baina guk nahi genuena izan zen, nolabait hori guazen kopuru batera ekartzera, ez? Eta orduan harremanetan jarri ginen, Aztiker soziologia ikerguneko lagunekin, eta plantatu genien hori bera, ez? Hamarkada hauetan ze emaitza eman duten irakaste ereduek, ez? Esan beharra dugu, ikerketa hau eta gaurkoan etzeingo duguna Euskal Autonomia Erkidegora mugatzen dela, ezinbestean datu bilketa eta datu fidegarria lortzeari begira, eremu hortan gai honekin lotutakoa bertan ditugulako, Nafarroan eta Lapurdiben Nafarroa eta Zuberoan tamainako datu zehatzen falta dago, ez? Gu bilatzen genuen ikerketa horretarako, eta horretan hasiko bagina edo unibertsoa Euskal Herri oso hartuko bagenu, ikuste genuen zinezkoa, ez? Gure almenetik harago izango zen ikerketa eremua zela, ez? Horrek ez du esan nahi, alde batetik, lehenik eta behin gaur plazaratuko dizkizuegun emaitzak Euskal Autonomia Erkidegora mugatzen direla, alderantziz, gaur aterako ditugun ondorioak baliagarriak dira eta extrapolableak dira Euskal Herri osorako, azken finean errealitate oso antzekoa bizigulako, funtsian Euskal Herri osoan, eta garrantzitsua dena, eta guk aldarrikatuko duguna, Euskal Herria euskarazek aldarrikatuko duguna, eta azken finean euskaltzaleok aldarrikatzen duguna, bukaeran esango bezala irakaste ereduen gaindipena eta belaunaldi berri guztien euskalduntzea, osoki euskalduntzea, Euskal Herri osoan eman behar dela, ez? Beraz, nolabait Euskal Herriko eremu bateko azterketa egin dugu, baina zalantzari gabe, perspektiba eta ikuspegia Euskal Herri osokoa dugu, ez? Beraz, gehiago luzatu gabe, gure buruak aurkeztea, bera Asier Etxenik da, Aztiker soziologia ikerguneko ikerketa burua, eta ikerketa lan txukun honen egilea, eta Euskal Herrian euskarazetik eskertu behar dugu benetan egin duten lan sakona eta lan txukuna, gure ustez, zue baloratuko duzu gero hori horrela den, eta ni neu Urko Aiarbena ez Euskal Herrian euskarazeko kidea. Gure asmoa da, azalpena bizatietan egingo dugu, Asierrek egingo du ikerketaren datu nagusiak eta zuei aurkeztuko dizkizue, eta ondorenean nik saiatuko naiz laburra izaten, Euskal Herri euskarazek egiten duen balorazioa eta pixa eta aurrera begira egiten duen proposamena luzatuko dizuet, ez? Baina ez dugu nahi ere, hau izatea monologo bat, eta gure ustez gai honek behar du eragile eta norbanako
guztion ekarpenak eta iritziak behar ditu eta kontraste lan bat burutu behar dugu denon artean. Horratik nahi duguna da zuekin elkarrizketa bat irikitzea, ez? Hemen zer iruditzen zaizuen hemen aurkeztutako datuak, zein presio, ze balorazio egiten duzuen, ezagostasunik baldin badago onartuko ditugu eta kontutan hartuko ditugu, zalantzarik gabe. Baina hori, nahi dugu ere zuekin partekatu iritziak eta hori izango da bigarren partean eta horri helduko diogu ondorenean. Beraz, zurea da gaitza, Asier? Arratsaldeon, hasi aurretik bi kontu, pixkat Urkok esan dituen harira, batetik aipatu du, guk hemen orain aurkeztuko dugun hau, berez ez da guk egiten dugun ikerketa bat, baizik eta azkenean, hor egin izan diren 11 azterketa horiek nolabait bildu eta txosten batetara edo ekarri ditugu, propioz dugu egin guk ikerketarik, gauza batzuetan bai, datu batzuk, proiekzio batzuk eta egin ditugu, baina oinarria nolabait beste batzuen lanak izan dira, kasu guztietan. Eta gero bestetik, pixkat gure ganatorri hurbildu zirenean, galdera nagusia egiten zigutena hori zen, ze emaitza eman du ikastere duen ziklo guzti hau, 35 urte guzti hauetan ze emaitza eman ditu, eta hor lehenengo erantzuna da, hori behintzat datu zehatzetara eramatea oso zaila dela, ez bada ezinezkoa. Pixkat, hor 11 faktore sartzen direlako, belaunaldi gazte hauek edo dekretu hori ezarri zenetik, euskalduntze prozesu horretan ez da bakarrik hezkuntza esparruen egiten den lana kontuan hartzekoa, beste eremu askotan egiten dira, ez? Baina apur bat eskaera hori jasota, gu honan txostenera saiatu gara behintzat hurbilpen bat egiten eta datu batzuk mahai gaineratzen, ez? Orduan, hasita gure lanarekin, batetik, 83an esartzen da dekretua, edo martxan jartzen da, orduan, nolabait gure lehenengo zera zen, apur bat horren aurreko garaia edo pixkat zertzelada batzuk edo esartzea kontuan izateko dekretua sartzen den momentutik, nola den bilakaera hori, eta benetan ze punturaino egon daiteken eragin bat edo ez dekretu horren aplikazioan edo. Orduan, oso gainetik, apur bat, hori ez, 75-83 hor zabaltzen da, pixkat eztabaida guztia, 83an aprobatzen da dekretua, aurretik uste hezkuntza legea dagoela, hortik gatoz, erregimen frankista horretatik, hizkuntzaren eremuan oso politika zehatzekin, migrazio tasa oso altuak, Araban eta Bizkaian ehuneko 35-koak, Gipuzkoan ehuneko 28, migrazio horiek ia osorik estatu espainiarretik datozenak dira, gaztelaniarekin, hor prozesu sozial potenteak ematen dira, industrializazioak, urbanizazioak, horren inguruan ematen diren simbolizazioak, lotuta mundu rurala eta baserri mundua euskerarekin eta urbanoa gaztelaniarekin eta bar, holako testu inguru batean aurkitzen gara, eta horrekin batera ere bai, nolabait, horren guztiaren aurrean, mugimendu euskaltzalearen erantzuna edo berpizte bat, Salbidek nolabait garai horretan 3 diskurtso edo kokatzen ditu, eta hor euskaltasunaren defentsa esplizitua da, momentu horretan guzti horri nolabait aurre egiten diona, eta hortik loratzen dira hainbat kontu, ikastoletatik, euskera batua, euskaltegiak, hainbat kontu. Orduan, apur bat, batetik, testu inguru orokorra edo hori litzateke, datutara edo ekarrita, garai horretan egiten diren bi ikerketa ditugu erreferentzi, batetik SIADEKok egindako nolabait, ez da gero zenbakietan lehenengo inkesta soziolinguistikoa izen horrekin beranduago dator edo, baina benetan hori litzateke gure ustez, 75ean, oso baldintza eta testu inguru zehatzean, ohar batzuk eta badaude, beraien lanean, eta nola euskaldun zar batzuk euskaldun direla, euskara dakitela aitortzea ere bai oso komplikatua den, orduan pixkat, inkesta horiek egiten direnean ere bai, zailtasun horiekin ere aurkitzen dira, baina nolabait esatearren, orokorrean EAen ehuneko 20-25 buelta horretan izango liake elebidunak momentu horretan,
eta berezitasuna oraingo garaiarekin alderatuta da, demografikoki oso nagusiagoak direla, geroz eta nagusiagoak, gero eta elebidun portzentaje hori altuagoa da, eta gero banaketa hiru herrialdetan ere oso ezberdina, ehuneko 40 bueltan Gipuzkoan, ehuneko 15 bueltan Bizkaian, eta Araban ehuneko 8-4 tarte horretan. Jarreren aldetik, eta kasu honetan Ziadekoren inkestara eraman da, ordea, sentsazioa bada, behintzat, inkesta horretatik jasotzen dena, o jasotzen dugun haguk, Euskararen aldeko jarrera oso zabala egon bazegoela. Kasu honetan, hiru herrialdetan, ehuneko 50-tik gora dira gutxienez guztiok ulertu beharko genuke euskara. Esaten dutenak, hori edo gehiago, erdaraz bezain ondo jakin beharko genuke, edo euskaraz egin beharko genuke guztiok egunero. Hor, hiru herrialdetan, ehuneko 50-tik gora dira horiek erantzuten dituztena. Beraz, jarreretan, badirudi behintzat, garai horretan, eta batzuk ongo zarete bizi izan zenituztenak, eta hori guk nolabait galdera bezala ere jartzen dugu, baina sentsazioa bada Euskararen aldeko jarrera oso zabaldua zuela, zela bakarrikan elebidunen jarrera bat, edo euskaltzalen jarrera bai, baizik eta askoz zabalagoa. Eta praktikara eraman da, kasu horretan guk hor ikusten genuen, ikastolen matrikulazioan ikusten zela jarrera horren gauzatzea edo. Eta hor, 74-tik gora, aurrera, matrikulatze tasa edo ikasle kopurua etengabe gora egiten du, ikastoletan, eta 83-84 dekretua esartzen denerako, nolabait ikastolek biltzen dute, horrez da ikusten, ehuneko 12,3 biltzen du. Ikasle guztien ehuneko 12,3 ikastoletan dago matrikulatuta. Eta gonuzko joera horrekin. Orduan ja, dekretoa esartzen denetik 2015-16 ikasturtera arte, apur bat unibertsitatekoak ez diren ikasketa guztia kontuan hartuta, hauxe da bilakaera, ikasle kopurutan nolabait A ereduaren malda esan dezagun pikoagoa da, hor eragina dauka jetxiera demografikoa, askoz gazte gutxiago daudelako urteetan gora aurrera eginala, orduan nolabait portzentajeetan A ereduaren malda bera egiten du, baina ez ikasle kopurutan bezala, aldiz D eredua bietan etengabe gora egiten du, nolabait esan daiteke jarraitzen duela aurretik ikusi dugun ikastolen ikasle kopuru gehitze hori jarraitzen duela gaur egun arte, naiz eta gaur egun beste modu batean izan. Baina, zentzu horretan, etengabekoa izan da D ereduaren aldeko apostu hori, eta hasiera batean A eredua igo egiten balin bada ere, lehenengo 2 urteetan hor erantzuten dio X ereduaren desagerpenari. Hau da, X ereduan ez zegoen gaztelania ikasgai bezala ere, gaztelania barkatu, euskera ikasgai bezala ere, eta hori desagertzen denean nolabait, multzo ikasle kopuru horiek A eredua pasatzen dira lehenengo momentu batean, eta horregatik A ereduaren igoera hasieran, baina berez, hori, bilakaera guzti honetan A eredua etengabe beruntza egin du. Hori ordea, ikasmailen arabera ezberdina, nolabait joerak errepikatu izan dira, baina badaude ere nabardurak. Batetik, ezkerrean dituzu A ereduan, eta nolabait hor adierazten dena da, joera bat eman dela belaunaldiz belaunaldi. Haur hezkuntzatik hasita, geroz eta ikasle gehiagok egiten zuten apostu D ereduarengatik, eta hori gero urteetan joan da hurrengo ikasmailetara iristen. Gehinduta batxilergoaren kasuan, eta hor saltoa handiagoa da. Eta hor, gure ustez gertatzen da, batxilergoan A eta D ereduen artean dagoela hautaketa egin beharra, ez dago praktikan B eredurik. Eta aurretik B ereduan egon direnak, badirudi, gero hurrengo ikasturtean batxilergoan A eredua pasatzen dela. Horregatik, A eta D ereduaren artean, DBH-tik batxilergora D ereduan ez dago halako koskarik, bai aldiz A ereduan. Orduan, hor, segurazki, badago eskaintza eta eskariaren arteko aldea.
eta antzeko zerbait lanbide heziketarekin. Lanbide heziketan A eredua gaur egun ere nagusi da, 75%, ikasleen 75% lanbide heziketetan A ereduan aurkitzen da, eta horrek ez dio erantzuten aurretik ikusi ditugun grafikoei, ez? Kasu honetan jaitsiera ere nabarmena da ikasle kopuruan, baina hor badaolako reforma baten ondorioa edo, baina portzentajeetan A eredua, naiz eta urte guzti hauetan bera egin duen, oraindik ere oso goia mantentzen da, eta D eredua oso urruti 75% horretatik. Herrialdeka ere badaude ezberdintasunak, eta nolabait neurri batean erantzuten dio herrialde bakoitzaren errealitate soziolinguistikoari. Gaur egun, oraindik ere, Araban 57% dago matrikulatuta ikasmaila guztiak kontuan hartuta, D ereduan, beraz erdia baino gutxiago, oraindik ere, 57% Bizkaian, eta Gipuzkoa litzateke zentzu horretan euskaldunena edo D ereduaren alde, nolabait modu zabalagoan zabaldua dagoen eredua, alegia, 58%, baina hiruretan bakoitza bere mailan, nolabait abiapuntu hori kontuan hartuta, joerak eta bilakaera praktikan berdinak eman dira. Eta gero, nolabait publiko-pribatu eta ereduen banaketa horretan, hasiera batean, publiko-pribatuen artean, D ereduaren banaketa, nahiko parekoa balin bazen ere, eta nolabait pribatutik balin bazat zetorren ekimena, esan dezagun, ondorenera hori aldatu eta gaur egun multzo nagusia 40% D eredu publikoan dago matrikulatua. Ondoren 23% D eredu pribatuan egongo litzateke, eta beste 15% B eredu pribatuan. Hau da, gaur egun D eredu nagusiki D eredua publikoan dago, eta B eta A eredua nolabait gehiago topatzen dute lekua eremu pribatuan. Eta gero bestetik, A ereduan apur bat, estatutik kanpo jaiotako ikasleen inguruan, hainbatetan nolabait bota izan da, erabiltzen dela A eredua pixkat haiek kontzentratzeko horietan, edo segregazioa ematen dela eta bar, guk hemen herrialdeka karri ditugu pixkat datu horiek, eta nolabait gure ondorioa bada hori ematen dela, baina erantzuten diolare bai D ereduaren zabalpen mailari nolabait, hau da. Gipuzkoan, hemen ikusten da, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza edo DBH-en, estatu kanpotik etorritako ikasleen kontzentrazioa A ereduan ez da besteen, baino askoz ezberdinagoa, are gehiago, aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan azpitik daude, DBH-en pixka gora eta batxilergoan bai, horria 75% ikasle horien 75% A ereduan daude, aldiz, ikasle guztia kontuan hartuta 23% da A ereduan dagoena, baina uste neurri batean ere erantzuten diola batetik kontzentrazio gutxiago portzentajean ikasle estatutik kanpotik etorritako ikasle gutxiago dela, baina da Bizkaian bezala, baina Gipuzkoan segurazki ez dakate aukera berdina A ereduan nolabait egoteko. Hainbat herrietan egon ez dagoelako A eredua. Eta Bizkaian segurazki horretarako aukera gehiago daukate. Aldiz, Araban ikusi duguna, A eredua zabalduago dago, eta nolabait zentzu horretan ere badirudi bideratzen zaiela o bideratzen direla ikaste eredu horietara, aukera hori badagoela, eta orduan bideratzen zaiela A ereduan egotera edo. Eta orduan aldeak oso handiak dira, kasu honetan Araban bikoiztu egiten dute aurre hezkuntzatik ja nolabait gainontzeko ikasleen kontzentrazioa A ereduan, estatu kanpotik etorritakoak, eta hortik gero, diferentzia horiek geroz eta handiagoak dira ikasmailetan gora eginala. Orduan, euskara ezagutzaren bilakaerari erreparatuta, lehenengo eta den, neurri handi batean jakina da, urte guzti hauetan
euskalduntzea eman da, eta eman da neurri handi batean gazte belaunaldi guzti hauen euskalduntzetik. Hor dauzkazue adintarteak eta neurtutako garai, zenso bidez neurtutako garai bakoitzean, geroz eta gazteagoak, geroz eta euskaldunagoak edo elebidun proportzio handiagoa, eta hori nolabait aurrera eginala adintarte guztietan gora egin du. Baina, kasu honetan, ja, 20-24 urte bitarteko gazteetan, azkeneko neurketan ja, jetxiera txiki bat agertu zen, batetik, eta gero bestetik, taula honetara ekarri duguna da, ez hainbeste bilakaera adintarte berdinean, garai ezberdinetan, baizik eta kontrakoa. Hau da, belaunaldi berdina, garai ezberdinetan nola joan den garatzen. Eta hor nolabait, alarma batzuk pizten direla uste dugu, ez? Hor, azkeneko bi errenkadetara joan da, 87-91 bitarteko belaunaldi hori, 10-14 urte zituztenean, 75,5 ziren elebidun, 5 urte beranduago 2 puntu gora egiten dute, 77,9, eta horrengoan 10 puntu jetxe egiten da. Beraien adintarte horretan, belaunaldi horretan, elebidun direnen proportzioa. Hor, batetik, adinak eukidezak eraginek, nolabait ja hezkuntza sistematik ateratzen direlako, hainbat urte eman dituzte batxilergoan, lehenez lanbide heziketetan, edo beste eremu batzuetan lanean eta bar, eta orduan hor gure galdera da hezkuntza bidez lortzen diren euskalduntze tasa horiek iraunkorrak diren, edo gero denboran atzera egiten du berriro, hor hipotesi bat, bestea da adintarte horretan, edo pixkalenago iritsitakoen migratzaile berri guzti horien eragina ere hor ere egongo da. Beraiek neurri handi batean ez dielako pasa hezkuntza sistematik edo pasa diren horietako gehienak eredutik pasa direlako. Ordaz, inkorporatzen dira belaunaldi horietara eta orduan beraie guztira elebidun proportzio hori jetxe egiten da. Eta hurrengo belaunaldiarekin ere, datu hori ere nolabait ematen da. 82-86 tarte horretan, 3 puntu bera egiten du neurketa batetik bestera. Eta gero, bestetik, pixkat ekartzen dugu nolabait inkesta soziolinguistikoan oinarrituta eta ikasleen lehen hizkuntza zein izan zen kontuan hartuta eta ondoren ze bereziki kasu honetan euskara ezagutza maila daukaten, nolabait hor estrapolazio bat egin dugu 16-24 urteko herritarra kontuan hartuta, hori ez, hezkuntza sisteman eraginan oraino iritsi den edo pixkat neurtzen edo proiekzio egiten saiatu gara. Orduan nolabait, kopuru horiek batuta, belaunaldi ezberdinak eta inkestetako datu horiek edo guzti horiek kontuan hartuta, 82.000 ikasle edo herritar izango lirake dagoeneko etxetik ja lehen hizkuntza euskera zutenak, eta beraz, naiz eta hezkuntza sistema horretatik pasa berez ja euskaldunak ziren, beraz sistema berak ez du euskaldundu, beste 55.000 lehen hizkuntza biak eduki dituztenak, euskera eta gaztelania, orduan hor, gehiago aztertu beharko litzateke noren meritu bezala jarri, beraien elebitasuna, gero eskolak euskaldunduak 157.000 zenbatu ditugu, kasu honetan bai etxean erdara bakarrik jaso dutenak, eta gaur egun elebiduna direnak, eta beste 206.000 etxean erdara jaso dutenak eta gaur egun edo erdaldun elebakarra direnak edo elebidun hartzaileak. Baina ez dira gai, nolabait euskara hitz egiteko, bai akaso batzuk euskara ulertzeko, baina ez elkarrizketa bat mantentzeko. Eta horrekin batera gero apurua gure galdera bazen ere bai, euskalduntzea bai, euskara ezagutzea bai, baina nolabait ze mailan, edoz? Kontuan hartuta, hainbat euskararen erabileen inguruan adibidez, euskara maila horrek eragin handia daukala eta bar, orduan pixkat
Horretarako, baliatu ditugu hiru ikerketa edo hiru iturri ezberdin, pixkat bakoitzak neurtzen du neurri handi batean, gauza ezberdin bat edo ez dira alderagarriak beraien artean, baina uste dugu hirurak kontuan hartuta, pixkat mahai gainean eztabaidarako daturik edo informaziorik ematen dutela, ez? Batetik ICIB-ek edo hezkuntza delegaritzatik egiten den ebaluazio diagnostikoa erabiliko dugu, bestetik beraiek ere 2005ean B2 maila edo ze neurrian eskuratzen zuten edo ez B eta D ereduko ikasleek egin zuten ikerketa bat, eta hori baliatu dugu ere bai gero proiekzio bat egiteko, eta azkenik inkesta soziolinguistikoa hor neurtzen delako euskara gaitasun erlatiboa. Orduan, esan dakoa, nolabait hiru horiek eremu akademikoagotik komunikazio edo, pixkat ahozkotasunera gehiago hurbiltzen da, nolabait, baina euskara mailan pixkat hiru argazki edo. Batetik ebaluazio diagnostikoan, beraiek argitaratutako datuak dira hauek, eta horre ikusten da, azkeneko urteetan 2010ean egindako nolabait neurketatik euskara kompetentzian bera egin du hurrengo hiru neurketetan. Beraiek ere horrekin lanketa ezberdinak eta egiten ari dira, baina dozein kasutan, hori, 2010etik ona, behin eta berriro agertzen den datu bat da, ez? Eta bera egiten duela kompetentzia hori, eta kompetentzia hori egiten du bera hizkuntza eredu guztietan eta sare guztietan. Eta egiten du bera, gainera nolabait, D eredua indartzen duan neurrian. Hau da, geroz eta ikasle gehiago daude D ereduan, eta hala ere ikasle guztia kontuan hartuta euskara kompetentzia bera egiten du, ez? Orduan, hor, esanguratsua bada datu hori. Bestetik, aipatutakoa, 2005ean ICEK egin zuen B2 inguruan azterketa bat, horren emaitza nagusia izan zen B ereduan ikasten ari zirenen 70%aren bueltan ez zuen lortzen B2 maila hori, baina ez da ere D ereduan ikasten zuten 50%aren bueltan. Osea, B2 esan da nolabait, egaren azpitik dagoen aurreko maila. Eta orduan, A ereduan ez zuten ikertu, horiek nolabait danak horko inorrek ez lukelako B2 maila hori eskuratuko, eta orduan nolabait, eguneko horiek eraman da laugarren DBH-ko, ze hor da pixkat helburu hori lortzea finkatzen zen ikasmaila, urte hauetan eman den matrikulazioa hizkuntza eredu bakoitzean, nolabait bilakaera hori litzateke, ez? D eredua gora egiten duen neurrian, nolabait B2 maila lortuko luketen ikasleen portzentajea hurbilduko litzateke lortzen ez dutenen hoietara, ez? Eta lehenengoz nolabait, azkeneko bi ikasturteetan gaindituko lukete, baina oraindik ere gaur egun erdiak ez lukete lortuko B2 maila hori. Eta hori kontuan hartu gabe 2005etik ona, hori ez, egon izan daitezken aldaketak. Hau da, nolabait ebaluazio diagnostikoak esaten badu azkeneko 5 urte, 6 urte horietan euskara maila bera egin duela, izan daiteke ere, zentzu horretan B2 maila hori ere jende gutxiago eskuratzea, ikaste eredu bakoitzean. Baina, 2005eko datu hori edo erabilita, nolabait proiekzioa hau litzateke. Eta inkesta soziolinguistikoa erabilita, nolabait multzoak hauek lirateke, ez? Lehenengo grafikoan agertzen dira neurketa bakoitzean elebidunen direnen artean 6 hizkuntzan daukaten erreztasun gehiago, eta beti izan da gaztelania edo erderaz, eduki dutela erreztasun gehiago, eta zentzu horretan, gora berak egon badira ere, joera txiki bat edo antzematen da, batetik gaztelaniaz erreztasun gehiago dutenak pixkat igotzera, eta bestetik baita ere euskeraz erreztasun gehiago duten horiek ere pixka bat igotzera, baina bien arteko aldea oso handia da, ez? Azkeneko neurketan 30 puntukoa. Eta nolabait kasu honetan 16-24 urte bitarteko guztia kontuan hartuta, multzo nagusia 140
elebidunak diren horiek, baina erderaz, gaztelaniaz, hobeto moldatzen direnak izango lirateke, ez? Eta beste uneko 31 bat, elebidun orekatuak edo euskal elebidunak. Eta azken puntua edo, pixkat ingelesaren gaiarekin edo sartu gara, maiatzean publikatu zuten lehendakaritzako prospekzio gabineteak edo, inkesta bat, eta bertan atzerriko hizkuntzen inguruan galdetzen zen. Horien ezagutzaren inguruan eta hainbat galdera. Pixka guri momentu horretan arreta ditu zigun, bai horrik ikusten da, emaitza zen 35% ingelesa hitz egin eta idazteko gaitasuna aitortzen zuen, inkesta erantzuten zutenen artean, eta azkeneko urteetan, hor, 2011an uneko 32 ziren, 2015an uneko 30, eta 2017an uneko 35. Eta hori gurutzatuta adinaren arabera, gazte belaunaldian ia 10-8 esaten du ingelesa hitz egin eta idazteko gaitasuna eduki badutela. Orduan, hor nolabait inkesta soziolinguistikoaren datuekin lotuta, eta ez dira guztiz, ez dira konparagarriak, inkesta bat eta beste, inkesta soziolinguistiko askoz zorrotzagoa delako, baina bi kasuetan badira inkestak, biak dira inkesta telefonikoak, neurtzeko edo gero lanketa egiteko moduan badago ezberdina, baina nolabait mahai gainean jartzen duguna, da apur bat hori, ze punturaino eman den ingelesaren ezagutzan halako zabaltze oso handi bat, eta hori euskararekin alderatuta, non usten duen bata eta bestea, pixkat hori galdera modura edo usten dugu, kasu honetan alderatuta, ingelesaren ezagutza euskararen ezagutzaren gainetik egongo litzateke gazte belaunaldi horietan. Ez horrela gero, nagusiagoetan, baina bai gazteetan. Eta hori oso datu eztabaidagarria izan daiteke, eta hor askoz gehiago ikertu beharko litzateke benetan ze euskara mailaz eta ze ingeles mailaz ari garen, eta bar, baina joera bezala, edo pixkat nolabait hori mahai gainean jartzearen, hori ekarri du txostenera, eta gero bestetik hizkuntza eskola ofizialetan dauden matrikulazioak eta bigarrenean ere datuak ez dira agertzen, baina nolabait gainditze tasa edo lirateke. Azkeneko ikasturte hauetan bikoiztu baino gehiago egin dute C bat titulu ateratzeko edo C bat maila eskuratzeko hizkuntza eskola ofizialetan izena eman dutenak ingelesean euskararen gainetik, eta ondoren gainditze tasa antzekoak izan dira. Apur bat handiagoak ingelesaren kasuan eta 2011-12 ikasturtean nabarmen handiagoak, baina hor ez da izore berezia gertatuko zen edo ez, baina orokorrean antzera izan dira, baina ikasle gehiago dauden C bat ingelesez ateratzen, emaitza nolabait da bikoiztu baino gehiago edo bikoitza baino gehiago eskuratzen duela ingelesaren C bat titulua urtez urte, azkeneko urteetan euskararen C bat titularen bikoitza edo. Orduan apur bat gure ondorioak edo laburpena litzake hoxe, ezta? Batetik abian puntu eskasa, baina sozialki hementsua egon bazegoela, dekretu hau eztabaidatu eta martxan jarri zenean, eskasa errealitate soziolinguistikoagatik, baina gero sozialki zabaldua zeuden jarrerak eta martxan zeuden ekimenak eta bar, indarra adierazten dute. Gero, euskalduntzea hazkunde indartsua eman da, neurri handi batean gurasoen borondatean oinarrituta, azkenean 3 ereduak aukeran egon direlako, neurri handi batean hezkuntza sisteman zentratuta, eta hortik kanpo ere gauza asko egin dira, baina zentzu horretan belaunaldi berrien euskalduntzea neurri handi batean hezkuntzan jarri da ardura. Horren emaitza ere izan da milaka ikasle euskaldundu gabe geratu direla, eta gaur egun estatutik kanpo jaiotuako ikasleen kontzentrazioa ere A ereduan ematen dela neurri handi batean eta bereziki Araban. Bestetik harrigorri batzuk bilakaera horretan edo ikusten ditugu, geldiuneak edo atzeraka izan daitezkenak, batetik euskara ezagutzan,
eta galdera ikurrarekin hori, egondako euskalduntze guzti hori ze neurrian egonkorrak diren edo ez, pixkat hori aztertu beharko litzateke gehiago, eta gero bestetik euskalduntze hori bai, baina ze mailarekin edo ematen ari den ere, zalantzan. Eta azkenik, ingelesaren ezagutza mailaren hazkundea ikusita, bi ondorio galdera, hizkuntza bat ez da soilik eskolan ikasten, eta hor ingelesak bada horren froga, eta beste ikerketa batzuetan, arrue ikerketan eta bar ditugun datuak hartuta, ikasleek eskolaz kanpo ordu pilo bat sartzen dituzte, ingelesa ikasten, extraeskolarretan, udalekuetan, musika, seriak ingelesez ikusten eta bar, orduan, nolabait, bere lekuan jartzeagatik ere bai, ardurak edo kasunetan hezkuntza sistemarena, ingelesarena zentzu horretan ere bada, adierazgarria, bere ezagutza zabaltze horretan nola izan den, eta hori ikertu beharko litzatek ere, gauza askotan segurazki baliagarri izan zitekelako, eta gero bestetik, horrek era adierazten du, euskalduntzea azkaragoa izan ziteken ere, mai gainean jartzen du, ez? Eta hoxe, nire aldetik. Datu horiek guztiak eskuartean EHN, Euskal Herrian Euskaratzen pixat ingenuena eta gure funtzioa eta gure izaerari lotuta edo zereginei lotuta ingenuena izan zen baloratzea eta ondorio batzuk ateratzea eta hortik pixat proposamen batzuk edo plazaratzea, ez? Eta hortatik abiatuko naiz, igual azkenen ontatik abiatzea, nolabait argi eratu dadin zendan gure aldarria, ez? Eta lehen esan bezala, azken finean, sorreratik EHek egin zuen aldarria, bere horretan gaur egun oraindik ere mantendu behar duguna, ez? Eta da, irakasteruduen porrot egin dutela, beraz genditu behar direla, eta herritar elanitz osatutako jendarte euskaldun kohesionatua eraiki behar dugula, ez? Nion bezala datuak aztertu genituen, eta datu asko ikusi dituzuen bezala, datu ugari dago, askoz lan osoan, txosten osoan askoz ere datu gehiago azaltzen dira, baina guk nahi izan duguna da zentratzea datu batean, zifra batean, bi zifra baino elkarlotuta joaztenak. Azken finean, hasieran aipatzen nuen bezala, hortatik abiatu zelako ekimen hau, ez? Hau da, irakastereduak indarrean egon diren 35 urteetan, ze emaitz erreal eman duten zehazki, ez? 1000 aldagai dago, ikusi dituzuen bezala, baina azken finean zein da emaitza zehatza, ez? Pixa guazen muinera, ez? Eta horregatik, gure aldetik, Euskal Herrian Euskaratzetik bi zenbaki nabarmendu nahi ditugu, jada hasierrek aipatu dituena, baina horiek nabarmendu nahi ditugu esan bezala, ez? Lehenengoa da, 209.031, hauek dira, hasierrek gazta batean plantatzen zuen, ez? Irakaste ereduen sistematik, 35 urte hauetan, 280.000 inguru ikasle pasaziren, ikasle garaia hortan, herritar pasaziren, ia 1,5 milioi. Horietatik, 82.000 etxetik euskara ez eramaten, lehen hizkuntza euskara zuten. Beraz, 209.031 herritarrak hezkuntza hasi zuten, hezkuntza formala, derrigorrezko hezkuntza hasi zuten, euskara jakin gabe, etxetik euskara izan gabe, edo euskara neurri ez nahikoan edo izan da, ez? Esaten duen bezala, hori, urte tarte horietan jaiotakoak horiek dira, ez? Nabarmendu nahi dugu, aipatu nahi dugu argi, horiek guztiek gaztelera bazekitela, eta baita ere, lehen hezkuntza euskara zuten 82.000 horiek, lehenago ala berondoago, eta zoritxarrez oso azkar, gaztelera, espainiera jaso zuten, eta beraz, 100 herritar horiek,
hemengo gehienok ala izango gara, guztiok ez esatearren, gazteleraz badakigu, espainieraz badakigu, ez? Bada, horietatik guztietatik, 206.263 derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan irakasteruen sisteman ez eta gero, euskararen ezagutza nahikoa ez dute jaso. Hau da, 50% gora ez da euskaldundu. Eta gure ustez hori da, benetan, datu oso kezkagarria, ez? Benetan, alarma gorri guztia pizteko, hau ez da berria, gu ez gara deskubritzen ari hemen ezer, hamarkadetan, bai euskalgintzak, zuek deno ziur gehiago gutxiago salatu izan duzu, bakoitza bere eremuan, baina gure ustez ere, hori, asko aldarrikatu izanak ez dio larritasunak entzen alderantziz, ez? Gure ustez, benetan, bada garaia hau gainditzeko, ez? 206.000 zifra hori, ez? Euskara ezagutza nahikoa jaso ez duten horiei, gure ustez, eskubide urraketa larria gintzaie, beraien herriko hizkuntza, ez? Euskara, kasu honetan, ezagutzeko eskubidea urratu zaie, eta gainea, urraketaren horren ondorioz, besteak beste, beraien buruak euskalduntzeko gero, askok eta askok, izugarrizko ahalegin ekonomikoa eta denboralditik egin behar izan dute, ez? Baina ez da auzi individuala bakarrik, ez da norbanakoak pairatzen duen urraketa bakarrik, hori ere dago. Gure ustez, herri gisa ere, euskararen berreskurapenari eta Euskal Herriaren berreuskalduntzeari itzelezko zama eragintzaigu, ez? Herritar horiek guztiak ez euskalduntzean, ez? Eta kalte bat, zama bat, hamarkadetan zehar aurre egin barko diona, eta etengabe gaia lan munduan, administrazioan, eta horren ondoriok arrasto horiek etengabe azaleratzen direnak, ez? Eusko Jaurlaritzak gure ustez emaitza hauek guzita herritar horiek guzti iruzurra egin die, baina herri honi ere euskararen hiztun komunitateari iruzurra egiten ari zaiola salatu nahi dugu, ez? Zeren ez da bakarrik eskubideen kontua, eta guretzat abia puntua eskubideetan dago, zalantzarik gabe, eta euskara jartzen du bardatz. Euskararen legea bera, indarrean dagoen euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legea, 1982an onartutakoak, justo irakaste ereduak indarrean jarri baino aurreko urtean, Eusko Legebiltzarrako onartutakoa, eta lege oinarrizko lege bat, hor dena, alaxe ez zioen, ez, garaian. Ez du dena irakorriko, baina idei nagusina, derrigorrezko ikastaldea bukatzerakoan, ikasle bi hizkuntza ofizialak benetan erabiltzeko adina menperatuko dituztela ziurtatzera birotutako neurri guztiak hartuko ditu Eusko Jaurlaritzak, ez? Hau da, ja hasieratik 82an eta legalki, lege aginduz, exigentzia hori esartzen zitzaion Eusko Jaurlaritzari, ez? Zalantzari gabe ez du bete, 35 urte hauetan ez du bete, eta guk argita garbi esaten dugu prebarikatu duela Eusko Jaurlaritzak, ez? 35 urtetan. Ze Eusko Jaurlaritza hasieratik jakitun zen, errealitatea zein den, azterketak izan ditu, etengabeko azterketak egin izan ditu, hasierrek esan bezala ikerketa hauek urtez urte egin izan dira, edo aldik egiten zen, publikoak ziren, beraienak izan dira, eta beraz gure ustez hori konstienteki egindan eskubide urraketa bat izan da, eta lege urraketa bat izan da, ez? Beraz, bete behar hori, Eusko Jaurlaritza zuen bete behar hori, modu bidegabean ez du bete, ez? Konstienteki, eta guk hemen salatu nahi dugu, eta honekin guztiarekin salatu nahi dugu gertatutako hau, ez? Nolabait hori balorazioari begira, baina kopuru hori ikusita ere eta bueltak ematen, esan genuen, galderetako bat sortu zena izan zen, hori guztiak euskaldundu izan balira, ze goretan egon inateken gaur egun, ez? Ikusita, atez ere, ze kopurutaz ari ginen hitz egiten, 200.000 pertsonetaz ari ginela hitz egiten, ez? Barkatu, aurratu. Ez dagoen borondate politiko zintzorik ikasle guztiak euskalduntzeko, eta, euskarazko hezkuntza aurreratu dena, herri ekimenari eta euskalduntzearen alde familiak egin duten autuari eskeri izan da, ez? Hau da, aurreratu dena,
batez ere herritarron eta euskaltzaleon ekimenari esker izan da, ez? Ondorio gehituak hauek guzti honi dagokionean, ez? Alde batetik segregazioaren faktoreetako bat bai izan da irakaste ereduen sistemak, eta horre hasierrek aipatu duen bezala, ez, A ereduaren banaketa eta eremu askotan izan da segregazio faktoretako, hau da, jendarte honetan bereizketak eta sortzeko, eta etorkinak erdal ereduetan kontzentratzearena eta horrek guztiak sortzen duen atzetik dakarren guztiarekin, ez, irakaste ereduek bermatu dute. Honekin ez dugu esan nahi segregazioaren iturri nagusiena irakaste eredua direnik, edo bakarrik esan da irakaste eredua direnik, baina irakaste ereduek ere laguntzen dute, sustatzen dute segregazio hori, ez? Eta gu dioguna da, Euskal Herri euskara segregazio guztien kontra egonik, behintzat hizkuntzarena gainditu dezagun, ez? Hezkuntza jendartea kohesionatua sortzeko tresna izan ordez, azken finean, jendartea bereizteko tresna izan da, ez? Hizkuntza ereduen araberako banaketa hori, ez? Eta ingelesaren aipamena egin nahi dugu ere. Hasierrek egin du, ikerketan aipatzen da, eta berak esan bezala, ikerketa hontan, emaitza hobesan da, ondorio borobilak ateratzeko oraindik ere ikerketa falta dago, ez? Ingelesaren sarrera oso indartsua izan da, oso denbora gutxian sarrera erabatekoa izan du, ez bakarrik hezkuntza formalean, hasierrek aipatu bezala, hezkuntza formaletik kanpo, aisialdian, extraeskolarretan, kulturan eta bar, izugarrizko sarrera dago, ingelesan sarrera dago. Hori guztia, gure ustez, ezinbestean neurtu behar dugu, baloratu behar dugu, euskararen ikuspuntutik, beste ikuspuntutatik ere. Baina guri sortzen zaigun kezka bat, eta esan bezala, ezin dugu baieztapenik egin, kezka plazaratu nahi diogu euskal jendarteari, da, ezoterari den gertatzen, euskara orain arte, eremu estatal bakoitzan, bigarren hizkuntza izatetik, ez? Lapurdi Nafarroa eta Zuberoan, frantsesa hizkuntza nagusia eta euskara bigarren mailan, eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan gaztelania lehenengo hizkuntza eta euskara bigarren mailan, hor ingelesaren sarbide indartsu horrekin ezoterari den gertatzen, kasu honetan, laugarren hizkuntza izatera ez da pasatzen ari Euskal Herrian, ez? Zen datu bat, hasierrek aipatu ditu, baina gaur da eguna Euskal Herriko eremu batzutan, erdaldundunetan eta irakaste eredu batzutan, gure herrikide batzuk, astean zehar harreman gehiago dute ikasle batzuk ingelesarekin, euskararekin baino. Ordua batzen baitu zenbat konsumitzen duen ingelesez, zenbat seri ikusten dituen, atzerrira baldin badoa ikastera eta bar, hori guztia batuta, gure herrikide batzuk harremanan gehiago dute ingelesarekin, euskararekin baino, ez? Orduak batuta. Eta gure ustez, hori, dramatismoan erori gabe horrengoz, baina gara ez gaude hori aztertzeko eta gai horri heltzeko, ez? Beraz, argi eta garbi baieztapen hau egiten dugu. Datu horiek guztiak ikusita, horren beste urte pasatuta, baieztapen hori besterik egiterik ez dago, ez? Irakastearen sistema porrot egin du. Eta hori gure ustez ez da ezin. Euskararen berreskuraren pen ikuspuntutik, ikasle guztiak, belaunaldi berri guztiak euskalduntzearen ikuspuntutik porrot egin dute nabarmen, ez? Erdira ere ez dira iritsi. Erdia ere euskalduntzera ez da iritsi, ez? Irakastearen sistema. Eta hemen bai, lehen aipatu nahi nuena zan, ze egoratan aurkituko ginateken, hori guztiak euskaldundu izan balira, ez? Nolabait, guazen egitea pixat ariketa, ez? Hipotesi ariketa bat egitera. Egin duguna izan da, azken datuak bildu, 2011koak Euskararen adierazle sisteman, hau da, Eusko Jaurlaritzaren datua berak hartuta, horien arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 750.000, ia 750.000 elebidun, euskara eta espainera dun bizi gara, ez, autonomia erkidegoan. Populazio osoaren 26,4 da. Beraz,
ze goratan egon ginate, batuketa simple bat egitea besterik ez da, ez? 206.000 ikasle horiek, herritar horiek euskaldun izan balira, une honetan 955.000 elebidun izango ginateke, ez? Ehuneko 46,4 barkatu. Une honetan esan dut, gaizki esan dut, 2011 urtean izango litzateke, gaur egun 6 urte, 7 urte beranduago, eta nabarmendu nahi izan duena, milioi bat euskaldun egon ginateke, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta ez zalantzarik gabe populazioaren erdia baino gehiago izango ginateke, ez? Horrek duen ondorio psikosozial guztiarekin. Ja, euskaldunak ez ginateke izango minoria bat, ez ginateke izango gutxiengo bat gure herrian, baizik eta gehiengoa izateko bidean egon ginateke, eta nik uste dut, OEHek uste du, hor ere jasi kualitatibo eta psikologikoki indartsua izango litzatekela, oraindik ere eman ezin duguna beste faktoreiengatik, ez? Zalantzarik gabe, elebidetasun hori eta euskara mailak eta hor zer eztabaidatua dago eta erabilerara jauzi egiteko faktore askoz gehiago dago, baina zalantzarik ez dugu 206.000 horiek euskaldundu izan balira, masa kritiko handiagoa izango litzatekela, hori objektiboa da, eta bestelako baldintzetan egongo ginateke berreuskalduntzeari dagokionean. Baina ez hori bakarrik, indugun beste ariketa, hipotesi izan da, guatzen ikuste Eusko Jaurlaritzak legegintzaldi honetan, indarrean dago legegintzaldi honetan, zer dioen gaiari buruz, eta hartu genuen gaur egun Eusko Jaurlaritzan dagoen gobernu programa, eta orain dela gutxi aurkeztutako euskararen agenda estrategikoa, horietan, gai honi lotuta, aipamen bat dago, 15 helburu jartzen dira, herriaren 15 helburu horrela izendatu zuten, eta 10. dio, ez dakit ondo ikusiko duzuen, 25 urtetik beherakoen 175 euskal hiztun izatea. Hori da, beraien helburua 2020erako, Eusko Jaurlaritzak bere buruari eta herriari hor dion bezala jartzen dion helburua, ez? Barkatu, alderantziz. Egin dugu ere, azkenan ez dugu petrola deskubrituko, eta ez batuk eta sinpliak eta ikerketa pixat egin da. 2020 urtean, 25 urtetik berako, 434.776 herritar izango gara, biziri baldin bagaude, behintzat. Izango 25 urtetik berakoan, nila ez. Kontuan hartu gabe, zalantzai gabe, oraindik ere batzuk jaio ez direla, ez? Baina kopuru hori hartuta, 434.000 horiek hartuta, eta helburu bezala baldin badaukagu 175 euskaldun izatea, esan nahi du 125 ez dela euskaldun izango. Beraz, beste ariketa matematikoa egin da, aurrikusten da, eta helburutza jartzen da, eta normaltzat hartzen dugu, 108.691 herritar ez direla euskaldunduko 25 urtetik bera. Eta lasai asko, helburu gisa jartzen du Eusko Jaurlaritzak txosten horietan, ez? Okerrena dela, hori okerra izan di, are okerrago, gobernu programan euskararen agenda estrategikoan ere, irakasteroa gainditzeko inolako asmorik ez da azaltzen, ez? Hitz asmo politak besterik ez dago, ez? Hau lotu nahi dugu atzoko agerraldiarekin, ez? Zalantzari gabe, nahiz eta gobernu programan ez aipatu irakastere duen gaindipenari buruz aipamenik ez egon, atzokoan eta zalantzari gabe mahai gainean dago, hezkuntza sailak egindako ikerketa, edo proposamena barkatu, jakinaren gainean egongo zarete, atzo Kristina Uriartek aurkeztutako hortan jartzen zuela helburu gisa, B2 ikasleek eta derrigorrezko hezkuntza amaitzean B2 maila izatea euskarari eta gaztelerari dagokionean, ez? Hori atzo aipatu zuen, baina gaurkoan biharamunean datoz berapenak. Eta gaurkoan Euskadi Irratian entzunen diogu, nola B2 modu mailakatuan ezarriko dugu, helburu orokorra da, ezingo da bermatu ez derrigor bezala jarri toki guztietan. Hau da, oroituko duze diapositiba batzuk atzerago, Euskararen legea, nioena, Euskararen legea gauza berbera B2 ez zuen aipatzen, baina derrigortzen zuen Euskara ezagutza izatera, 82an ez du bete. Horan, ez dakagu inolako ziurtasunik
atzoko hori beteko denik, B2 maila beteko denik, ez? Ze auzia ez da bakarrik garrantzia kendu gabe B2 konpetentzia edo neurri hori ezartzearena, ez? Konpetentzia hori euskaltzaleok eta hezkuntzako eragileek behin da berriz aldarrikatu dugun gauza bat izan da. Ez da nahiko, besterik gabe asmo bat adieraztekin. Asmo hori betetzeko ez baldin badira neurriak hartzen, ez baldin badira bitartekoak eskaintzen, azken finean ez baldin bada aldaketa struktural bat ematen gai honi dagokionean, jarri dezakegu nahi duguna, baina bere horretan, ez? Gauza berdinak egiten, modu berdinan egiten, emaitza berbera izango da, ez? Jarraituko dugu ikasle ez euskaldunak sortzen, ez? Beraz, Euskal Herrian euskaratzen ustez, mugari gabe euskaldundukoen eskola ezartzeko garaia da, ez? Euskaraz bizikoen hizkuntza komunitatea egituratu nahi badugu. Helburu dugun Euskal Herri euskalduna erdiesteko. Euskara herri honen hizkuntza komuna izateko. Segregazioarekin amaitzeko, ez? Eta jendarte kohesionatua eraikitzeko. Euskal Herritar guztien integrazioa sustatzeko, zein nahi dela bere jatorria. Eta euskara oinarri izango den herritar eleanitzak ezteko, ezinbestean gure ustez, irakasten sistema gainditu beharra dago behingoz, ez? Garaia da. Ikasle euskaldun eleanitza sortuko dituen murgiltze eredua esarri behar da, eta Euskal Herri osoan, hasieran aipatzen nun bezala, ikerketa hau eta giroa eta nolai kontestua da Euskal Autonomia Erkidegoari lotutako afera izanik, baina aldarrikapena, zalantzarik ez, Euskal Herri osorako da, ez? Eta gure ustez, datu garrantzitsua aipatu nahu, auzia ez da bakarrik hizkuntza bat transmititzea, ez da besterik gabe euskara transmititzea ondorengo belaunaldiei, baizik eta euskararekin batera askoz gehiago transmititu behar da, ez? Euskalduntasun oso bat transmititzea, nolabait esatearren, ingelesa ari gara transmititzen, hizkuntz bat transmititzen den bezala, eta punto, bestelako faktorerik gabe eta bestelako eraini, hortarako sistemak eta ingelesak eta bauka bestelako botere bat eta transmititzen duena, ez? Bestelako etximindu, ordan, euskararen hizkuntza komunitatea dagoen egoeran egonda, ez? Euskararen berreskurapena dagoen egoeran egonda, ezinbestean euskararekin batera nolabait esatearren euskarekiko atxikimendu eta nortasun euskaltzalea transmititu beharra ezinbestekoa iruditzen zaigu, ez? Eta amaitzen joateko, hau guztia, gure ustez, ezin da soilik hezkuntza formalaren bizkar utzi. Ni baino eta EH baina asko zobeto jakingo zu asko, hezkuntza formala garrantzia dauka, baina ez da horrek bakarrik, bera bakarrik ez du lortuko hori egitea, ez? Esan bezala ezinbesteko oinarria da. Gure ustez, ikasleen euskalduntza helburu, hezkuntza ekosistema osoa kontuan hartu behar da, ez? Hezkuntza komunitate zentzu zabalenean kontuan hartu behar da, eta plantamendu integrala osatu behar da, ez? Beraz, guztia posible da, ez gara ari ameskeritan, eta posible da, posible dela esaten dugunean, jada praktikan toki askotan egiten ari delako, ez? Eta guk nolabait nabarmendu nahi dugu, norabide hortan, kontseiluak garaian, kontseilua Euskararen Gizarte Erakundeen kontseiluko hezkuntza eragileek elkarlanean egin zuten ikasle euskaldun eleanitzak sortzen ekarpena edo proposamen hori, indarrean jartzen ari da hainbat herritan, eta bestelako hezkuntzako bestelako esperientzia baitugu, emaitza positiboa dituenak, beraz, guazen emaitza positiboiek eta esperientzia benetan ikasle guztiak euskalduntzen dituzten esperientzia horiek guazen orokortzera, ez? Eta hori da gure aldarria, eta gure ustez hau da abia puntu nagusietako bat, ez? Gure ustez, esan bezala, belaunaldi berrien euskalduntzen jauzi egiteko beharra daukagu, baina unea da, garaia da, jauzia eman behar dugu behingoz. Arduradun politiko instituzionale arduraz eta ausardiaz jokatzea exigitzen dugu. Behingoz, beraien erantzukizuna bete dezatela exigitzen diegu. Eta, zoritxarrez, hori ez duten ez beteko borondatez,
presioa emarko diogu, beste behin ere herritarrek eta jendartetik presio hori herri mugimendutik eta euskalgintzatik presio hori emarko diogunez, elkarlan dinamikak abiatzerako gonbidapena luzatzen dizuegu Euskal Herrian euskaratzetik, ez? Azken finean,